Gabon daizuela guztioi, Espainiako Senatuko presidenteak jarri dizkio baldintzak Carles Puigdemont, Kataluniako presidenteari. Senatura joan nahi baldin badu, honako aukerak izango ditu. Ostegun arratsaldeko 5etan agerraldia egitea edota ostiral goizeko 10etan joatea. Joatea erabakitzen badu, horren berri eman beharko du ostegun goizeko 10 baino lehen. Hala, agindu dio Pio García Eskuderok Carles Puigdemont presidenteari. Eta 155. artikuluaren ezarpenak erreakzioak eragiten jarraitzen du alderdi politikoen artean, edonola ere Espainiako gobernuko hainbat ministrok argi utzi dute artikuluaren ezarpenak ez duela atzera bueltarik dagoeneko, ez da Generalitateak hauteskundeak deitzea erabakita ere. Nola ez, jarriko gara gaur ere Kataluniako kontuei begira, baina gai gehiago ere ekarriko ditugu gaurko albistegira. Hoiexek aurreratuko dizkizuegu segidan, lerroburuetan. Carles Puigdemont presidenteak badu asmoa Espainiako Senatura joateko, Kataluniako erakundeak babestera, Espainiako gobernuak 155. artikuluaren aplikazioaren bitartez, Kataluniaren kontra hartutako neurriei nola erantzun erabakitzeko osoko bilkura ostegunean egitea dute aurreikusita Kataluniako parlamentuan eta ordutegia presidentearen agendara egokituko dutela aurreratu dute. Ostegunean hasi eta ostiralean amaitzea aurreikusten dute eta testuinguru horretan sar liteke independentzia aldarrikapenaren botazioa ere. Bitartean gauzak elkarrizketaren bidetik eta ez epaitegietatik konpontzeko autu egin du Puigdemontek. Dialogarem, mirarem què passa, farem preguntes i irem a parlar amb aquella realitat que no ens acaba d'entendre o que no ens hi sabem explicar prou bé i intentarem arribar a acords i molt més a partir de mediació que a partir de tribunals. Inigo Urkulluren iritzia dakar gaurko The Guardian egunkariak nazioak Europaren eraikuntzan izenpetu du testua eta Kataluniako auzi politikoak Europako batasunari eragiten diola nabarmendu du bertan lehendakariak. Nazio proiektuari dagokionez, Katalunian, Euskal Herrian eta Espainiako estatuan ikuspegi ezberdinak daudela eta gehiengo sozialaren babesa duen borondateen arteko gatazka bat dagoela aitortu behar dela esan du eta berretsi du bere ustez konponbidea negoziazio eta akordioaren bidetik iritsiko dela. Egoeran hasi egin zaio Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariari, izan ere Gobernu Kontseiluak gaur onartu du aurtengo aurrekontu proiektua eta Legebiltzarrean aurrera egin dezan ezinbestekoa izango du PSE gobernukidearen babesa ez ezik beste alderdiren batena ere. Orain arte Alderdi Popularraren aldeko botoekin konta bazezakeen ere, Kataluniarekiko hartzen duen jarrerak baldintzatu egin dezake hori. Hori da behintzat azken egunotan Alderdi Popularreko buruzagiek ohartarazi diotena. Yo muestro mi preocupación. No es tiempo de ambigüedades de los nacionalistas. Es tiempo de claridad que dé certezas a la gente en Euskadi. Mucho cuidado con todos aquellos que desean que ese conflicto y esa bronca se traslade también al País Vasco. Edonola ere, Pedro Azpiazu Ogasun eta Ekonomia sailburuak nabarmendu du aurrekontu onak direla eta deia egin die gainerako alderdi politikoei hoiek babesteko. Guk uste dugu akordioa egongo dela, nik ez dut uste dute kontemplatzen posibilitatea ez akordioik egotea. Nik esango neke alderdi guztiari konpromiso bat hartzea aurrekontu honekin. Aurrekontu honek onak direlako Euskadirentzat. Uste dute, bultzakada garrantzio bat emango diola bai inbertsioari, bai politika sozialari eta bai ekonomiko aktibitateari ere, eta horregatik nik uste dute alderdi guztiek alegina egin behar lokula bultzada eta baitza aurrekontu hori emoteko, ez? Anu Ayerdi, Nafarroako garapen ekonomikoko lehendakari ordea haserre agertu da gaur abiadura handiko trenaren inguruan parlamentuan izandako batzordean, izan ere sustapen ministerioak baliogabetu berri du Nafarroak korridorearen gaineko lanak egiteko enkomienda. Etxeran lagun kanpaina jarri du abian Euskal Presoen seniden elkarteak, presoen laguntza juridikoaren eta osasun asistentziaren ardura beren bizkar hartzen dutela adierazi dute eta Euskal gizarteari laguntza eskatu diote erronka horri kolektiboki aurre egin ahal izateko. Bestalde, Eusko Legebiltzarrean agerraldi sorta eskatu dute gaur Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemosek Euskal espetxe eredua diseinatzeko. Behin espetxeen transferentzia gauzatuta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarri beharreko kartzela ereduaz eztabaidatzen hasteko, Jone Goirizelaia eta Juan Luis Uriak azaldu dutenez, kartzela sistema neurriak eta lehentasunak zehazteko.
Ostalaritzako akordio markoaren inpugnazioaren aurka mobilizatu dira gaur herritarrak, ELA eta LAB sindikatuek deituta, gizakatea egin dute Eusko Jaurlaritzatik Justizia Auzitegi Nagusiraino, Comisiones Obreras eta UGTek aurkeztutako helegitearen epaiketa hasierarekin bat eginez. ELAk eta LABek antidemokratiko eta antisindikala jo dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 17% ordezkaritza duten bi sindikatu hoien jarrera. Patronalak, Comisiones Obreras eta UGTrekin elkar hartu eta milaka langileren enplegua prekarizatze saioa salatu dute, sektoreko langile gehienak emakumeak direla nabarmendu eta lanaldi partzialaren arazoak ez ezik lan baldintza miserableak pairatu behar dituztela adierazi dute. Ikasik hezkuntza komunitateko eragileak bildu ditu eta aurren heziketa hobetzeko ideiak aztertu ditu urtebetez, proposamena egin diote orain jendarte osoari hezkuntza denon ardura eta beraz denon artean adostekoa dela esanez. Gure proposamenean da aurra baldin bada gure gizartearen erdigunea, aurre inguratzen duen guztiak hartu behar dula parte aurraren heziketan. Garai batean, ume bat jaiotzen zenean, tribu osoak ospatzen zuen. Persona berri badator gure gana. Eta persona hori, gurea da. Gu nahi dugu herriak, herriko eragile guztiek, hezkuntza beren bete behar bezala sentitzea, ardura sentitzea horretan. Eladi Hendaie komisaldegian hil zela urtebete da gaur eta omenaldia egin diote herritarrek sos arrazakeriak antolatuta Martzelo Zelaieta eta Artika kalearen artean. Udaltzainek eraman zutenean konorterik gabe zegoela ikus daiteke sareetan zabaldutako bideo batean eta zalantza airean dago. Zer gertatu ote zen? Hori da sos arrazakeriak mahaiaren gainean behin eta berriz jarritako galdera, bihotz geldialdiaz hiltzela nabarmendu behar da Espainiako poliziak atxilotu eta ordubetera. Gaurkoan justizia aldarrikatu dute. Y por eso hoy queríamos rendir homenaje no solo a Eladi, sino a todas las personas que sufren las múltiples violencias policiales y sobre todo aquellas que pierden la vida bajo custodia del Estado, que debería garantizar y velar por su integridad. Euskal musikari egindako omenaldi ironikoa da Ez tokiru euskal musikaren benetako istorioa antzeslana. Hoi bezain umoretsu dator, Mikel Martinezek eta Patxo Telleriak osatutako bikotea, martxoan estreinatu zuten obra, baina oraindik hainbat hitzordu dituzte antzokietan. Aste honetan Iruñean, Galdakaon eta Bilbon izango dira. Zinebi Bilboko dokumentalen eta film laburren nazioarteko jaialdiaren 59. edizioa aurkeztu dute. Ernesto del Rio 18 urtez izan da jaialdi horren zuzendaria eta azken edizioa izango du hau. Datorren edizioa berezia izango dela adierazi du Vanessa Fernandez, hurrengo edizioko zuzendariak, jaialdiak 60 urte beteko dituelako. Montxo Armendarize 2017ko Eusko Ikaskuntza Laboralkutxa saria jaso du gaur arratsaldean. Eusko Ikaskuntzako lehendakari den Iñaki Dorronsorok eman dio saria, Oletako zinemagileari eta ekitaldian izan dira Iñigo Urkullu lehendakaria, Uxue Barkos Nafarroako gobernuko presidentea, Laboralkutxa eta unibertsitateetako ordezkariak. Pasaiako sarraskia gertatu zenetik 33 urte eta erdi igaro dira dagoeneko, 3 hamarkadaren ondoren, martxoaren 22 hartan Pasaiako badian hil zituzten Bioni Aizpuru, Rafael Delas, Pedro Mari Sart eta Jose Mari Izura gogora dakartza, Juri Agirrek, Erik Aznalek eta Xabier Otamendik zuzendu duten dokumentalak. Gaur arratsean estreinatu dute Iruñean. San Severino jaietako nazioarteko putxera lehiaketaren 57. edizioa ospatu berri dute Balmasedan. Antolatzaileen esanetan, 187 indaba heltzea aurkeztu dira txapelketara aurten, Euskal Herriko zein munduko beste txoko askotatik indabak prestatzera hurbildu direnen artean. Aurreko urteetako ibilbidearekin alderatuta, aurten gizonezkoen Eibar futbol taldeak dirdira gutxiagorekin ekin dio denboraldiari. Giltzarri diren jokalariak min hartuta daude eta Jose Luis Mendilibarren taldeari puntuak eskuratzea kostatzen ari zaio. Egoeraren inguruan aritu ziren atzo, Hamaika telebistako Arrobia saioan, Berriako kazetari Imanol Magroren analisiarekin. Bigarren mailako autobus bidaia maiezinetan, Ibarrek zerbait ikasi bazuen, txarretik ere gauza honak atera daitezkela da. Izan ere, eta hasiera txarra izanagatik, Eibar oraindik ez dago jaitsira postuetan. Azken bi partidetan gainera hobeto lehiatu da, eta erreakzio zentzuak ikusi dira. Garaiz da gainera. Jaitsira saiestea 8 talderen arteko borroka izango da. Eibar eta beste 7. Eta orain arte biren aurka jokatu du bakarrik. Beraz, Mendilibarrek oraindik eskura du egoera zuzentzea.